Egunon. Egunon, bai. Tira, amaitu dira oporrak. Hasten den guztia amaitzen data. Zer erremedio? Gustura egon zara ostatuan? Oso gustura, benetan. Leku zoragarria dau. Eskerrik asko. Eta langileak denak oso adeitsuak zarete. Asko eskertzen da. Ai, ama, mila esker. Esango dien nire lankidei. Agurtu nire partez, mesedez. Oso ondo. Kaixo, bazoaz? Tamalez bai. Eta hau, hemen utziko duzu? Hene, hau burua. Gela txukuntzen ari nintzenean, topatu dut komunean. Mila esker. Berriz ere etorri nahi duzunean. Zalantzari gabe itzuliko naiz. Bukatu aldira gure mendizalearen oporrak. Kaixo, bai, bihar berriz ere lanera. Zer moduz mendibilaldiak, gustatu altzaizkizu. Izugarri, mendia eta hondartza dena ikusten da. Zoragarria. Pozten naiz, oparitxo hau zuretzat, Bizkaiko txakolina. Benetan, niretzat? Noski, zabaldu Gasteizen eta egin topa gure alde. Hala egingo dut. Beste behin, mila esker denagatik. Hemen izango gara. Hori da, itzuli nahi duzunean. Eta kontuz bidean orain. Poliki joan. Agur denoi. Agur. Agur!